Cuba Información. Del 1.200.000 personas nacidas en Cuba que hoy viven en Estados Unidos, cada año visitan la isla 400. Egun Amerikako estatuetan bizi, baina Kuban jaio diren milioi bat eta 200.000 lagunetatik, laurenek bizitatzen dute irla urtero. Ustezko errefusiatuak, deserriratuak, asilodunak, ieslariak dira, beren oporraldiak ematen dituztenak jasartzen dituen, diozku prentzak herrialdean. Duela aste batzuk, Barack Obama presidente ohiak amaiera eman zion oin lehorrak oin guztiak politika deritzonari, esperpento hori ahalbidetzen zuenari alegia. Baina irakurri dugu fartza honen gaineko salaketarik esaterako Europako hedabide handietan? Ez horize. Are gehiago, prentza korporatiboak diozku, orain, emigrazio kubatarraren harrera automatiko eta privilegiatuetako politika horren onura, Habanako gobernuaren zatzela. Hala, Kubako gobernuak aringarri bat zuen herrialdeko arazoetarako. Ondorioa, Kuban ez da matzinadarik izan, errebolten sustatzaile hipotetikoak baltza batean joaten baitziren Amerikako estatuatuetara. Gezurrezko argudioa eskutatzeko baltzero deiturikoak pieza hutsa izan direla Amerikako estatuatuaren sake politikoan eta propagandan, nazioarteko hedabide hauek eurek babestuta. Mezua lehengo bera da oraindik ere. Sozialismoa porrota da, eta irlako jendea pobreziatik eta eskasiatik ies egitera behartzen du. Galdera begibistakoa dirudi. Zein sozialismo zapustutik joan dira Iesi, Mexikon, Salvadorren edo Jamaikan jaio eta egun Amerikako estatuatuetan bizi diren hainbeste milioika lagun? Izango dira agian Latinoamerikako kapitalismoaren barne arazoetarako aringarria? Jamaica que hoy reside en Estados Unidos serán quizá la válvula de escape para los problemas internos del capitalismo latinoamericano.